Atzo, 24 ordu baino gutxiagon, 6 erasoren berri izan genuen piratok hauei aurre egiteko ditugun baliabidetan. Hasiera batean, 2 bortxaketa salatu zizkiguten, eta protokoloaren aktibazioa eman genuen unetik erasoak bata bestearen atzetik etortzen hasi ziren. Eraso hauek gure gunean eman dira, gure artean dabilen jendeak burutu ditu. Egoerak gainezka egin zigun atzo, eta ez dugu halako beste egun eta gau bat jasateko indarrik. Gaur goizean premiazko flamenkada baterako deialdia egin dugu, piraton artean erabakitzeko zer egin eta zen neurri hartu ditzakegun egoera honi aurre egiteko. Festetan parte hartzen duten 150 arten segurtasuna eta askatasuna bermatu ezin bada, ez dago festarik. Hortaz, gaurko egitaraua bertan behera ustea erabaki dugu. Ez ditugu horrelako festarik nahi. Gainera, atzo bai ospitalera, bai komisaldegira joaterakoan eta gunean bertan emandako beste eraso batengatik argi ikusi dugu, ez ertzaintza, ez udaltzangoa, ez da osakidetza ere ez daudela prest biktimei inolako babesa emateko. Ez daukatela inongo sentsibilitaterik halako gaiak tratatzeko eta biktima salduta geratzen dela egoera hauen aurrean, emozionalki eta baliabide materialei dagokienez. Erakundeetatik salaketa judizialera bultzatu nahi izaten badituzte biktimak ere, errealitate bat da salaketa horren nondik norakoek ez diotela biktimari behar duen harrera egiten, eta ez dutela biktima babesten. Atzoko prozesuak ikusita, Edonori kenduko litzaioke salaketa aurrera eramateko gogoa. Bestalde, komisaldegian ikusi ditugun prebentzioko panfletoak salatu nahi ditugu. Erasotzaileei aurre egin beharrean biktima potentzialoei kontuz ibiltzea diotenak. Gure edariak zaindu behar izatea, gure burua, adiskideena, gau ez bakarrik ez ibiltzea. Emakumearen gain uzten dute ardura guztia, bere gain erantzukizuna. Erakunden usteta aske ibili ezin garenak gara, erasotzaileak beharrean. Leku seguruena etxe alda? Ba ez gara etxean geratuko. Gauak gureak ere badira, eta etxera bidean libre izan nahi dugu, ez ausart. Borrokan jarraituko dugu, baina bark haueko egoera ikusita ezin baldin bagara aske eta seguru sentitu gaurko gunearen itxiera beharrezkoa deritzugu. Nolabait ere indarrak hartu behar ditugu. Eta honi aurre egiteko hausnarketa bat egin beharrean gaude festak beharko luketen norabidea hartzeko. Gaur 7:00 bulebarretik abiatuko den manifestaziorako deialdia luzatzen dugu. Armatuta gaude eta aurrean gaituzue. Gora autodefentsa feminista! Gora!